Funambulistekin inauguratu dute aurtengo Baionako Gabonetako egitaraua. Merkatua dagoeneko zabalik da, baita errota handia ere. Dozenaka itzordu izanen dira Lapurdiko hiriburuan egu berrien kari. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Olentzero ona larun batuntan iritsiko da, baina guazen aktualitatearekin hastera. Ongi etorri! Bakebideak urtarrilaren 8an Baionan egingo duen manifestazioa aurkeztu du agerraldi jendetsu batean. Jon Jakes eta Unai gurekin lelopean hitzordu berri honekin mobilizazio fase berri bat hasiko dute Euskal Herriko gatazkaren konponbidean. Haien ustez azken urte honetan ez baita aurrera pausurik eman. Azken aste eta hilabete hauetan hasia ginen seinalatzen, hemen etzela ematen ari agintarien aldetik lurralde honek duen eskariaren araberako pausurik. Denbora bat pasa da, urte bat bada orain txistor kanpoan dela eta urte bat bada ez dela nabari eta alderantziz, fiskaltza antiterroristaren jarrerak segitzen duela bere horretan eta Jon eta Jakes beti preso daudela, espero genuenean benetan txistorrek adierazten zuela borondate bat manera eraikitzailean eta elkar bizitzari bere ekarpena egiteko emandako askatze bat izan zela, Heldu da momentuan nun behartua garen ondorioztatzera ez dela emaiten ari borondate hori, are gehiago nik egango nuke anakronikoa berriz bilakatzen ari dela frantses estatuaren jarrera. Madrilen mugimenduak ikusten direnean, Euskal Herrian etengabeko ekarpenak egiten direnean elkarbizitzaren ildotik eta berriz ere asteguntan Euskal Preso politikoen kolektiboak berak egin duen bezala, hemen jendarte zibilak bere ardurak hartu behar dituela. Eta orduan gaur iritsi da momentua erraiteko gu arriskatu ginen bake prozesu hortan, arriskatu gira elkarbizitza hori eraikitzeko momentuan eta arriskatzen segituko dugu. Bakebideak ez du inolako borondaterik ikusten presoen egoerari irtenbide bat aurkitzeko. Horregatik, ekintza indartsuagoak egingo dituzte urtarrilaren 8tik aurrera. Mobilizazio fase berri bat irekitzera goaz, guretzat mobilizazio hori importantea da abia puntua izango delakotz, eta aukera ere hemen Euskal Herrian dauden guzieri momentua eskaintzeko, bere burua ezagutarazteko, eta orduan manifestaldi bukaeran deitzen dugu jende guzia, etortzea gure gana, eta duen borondatea eta bere engaiamendu maila ezagutzerat emaitea. Orduan eta hori 8tik aintzina garatuko duguna determinazio handiz eta mobilizazio iraunkor baten bitartez. Gainera Macron presidenteari ere mezu bat helarazi diote. 2019ko maiatzen 17an hitz ederrekin etorri zen onera lehendakari jauna eta momentua zen gaur gogora ekartzera, Hemen gainera ze balioa duten hitzek Euskal Herrian eta hemen hitzak dira eta hitzek ez dute ekintzarik ekartzen eta behartuak gara gu orain ekintzak ekintzetara pasatzea lehendakari jaun horrek berak ere bereak egin ditzan. Urte hasierako mobilizazioaren lehen xehetasunak ere jakinarazi dituzte. Eta noski herritarrei dei egin diete bertan parte har dezaten. Momentuan nahi izan da zutabeka antolatu manifestaldi hori, 3 puntu ezberdinekin, loga, geltokia eta Euskaldunen plazatik, eta joango gira denak batzera toki batetara ez duguna oraino zehaztuko, eta ondoko egunetan zehaztuko duguna, eta bilduko garen momentu hortan, aukera izango da nahi duenarentzat norbanako hautetsi eragile etortzeko eta fase berri honi begira apuntatzeko.
100 pertsona baino gehiago batu dira Kanboko Marienian bertan eraiki nahi dituzten etxe bizitzen egitasmoa salatzeko. Manifestazioa nahi dugun herria oposizioko taldeak antolatu du, eta hainbat herritarren babesaz gain, lurraren aldeko beste elkarte batzuena ere jaso du. Afera aspaldikoa da. Badira jada urteak Kanboko hirigintza planaren aurkako errekurtsoak aurkezten dituztela. Hori guztia laborantza lurretan etxe bizitzarik ez eraikitzeko. Jadanik badu bultia bat hemen girela batailan Kanboko eremuntan, zenta erriak eraiki garri eman zuen Marieniako eremua, bidearen bi eskualdeak eraiki garri eman zituen, eta guk Kanboko talde batekin eta ingurumenaz arduratzen den talde batekin, KAD, ekoekin eman ginuen errekurtso bat, eta hori ez da oino juiatua auzitegia. Paueko epaitegi administratiboak beraz ez du oraindik bere azken hitza erran. Antolatzaileek eskatzen dutena proiektua etetea da, gutxienez erantzun bat jaso arte. Kanboko herriak onartu du permisa bat hemen Buig Immobiliek ekartzen duen proiektua onartu du, eta guk berriz erraiten dugu bai hautetsier ez dela PLU hori mugitu behar eta behar dela igurikatu nola pasatuko den auzia zerbait abiatu aintzin, eraiki aintzin. Zenta badakigu eta ikusia dugu bertzeleku batzutan ere Arbonan adibidez, eraikitzen hasten direlarik gero biziki zaila da gibelerat egitea. Buigek nahi du proiektu potoloa du hemen, eta guk diogu behar dela lehenik ikusi auziak zer janen duen, eta gero erabakiak hartu beharko dira. Baina mementuan bederen galde egiten dugu hautetsier, ez dezaten deus abiarazi auzia ikusi aintzin. Babestu nahi duten lurreremuak 3,67 hektarea ditu, eta 3 milioi eurogatik erosi du proiektua aurrera eraman nahi duen taldeak. Bertan 100 etxe bizitza eraiki nahi dituzte. Xuxen, baina permisan edatzia inguru, behaz badira alde batetik etxe bizitza kolektiboak eta beste batetik etxe bizitza individualak. Eta hemen agertzen den bezala, eremu hau biziki handia da, edeja, xala, behaz laborantzako biziki interesgarria, kanbon sartzean, eta beraz laborantzako lujak ere behar dira zaindu, eta nahi badugu egun batez lujaldeunen elikadura autonomia behiratu, beharko dira ere eremuak atxiki eta zaindu. Panpiladus pilotari eta abeslari lapurtararen hileta elizkizuna ospatu da goizuntan Donibane Loizuneko elizan. Agur jaunak kantatuz sartu dute gorpua. Mikel Epaltza apaizak eman du meza. 100 lagun hurbildu dira. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok bihar arte.